Bueno, nik haitu izan dut. Bai. Eta horretaz beste zehaztatu mazduk ere badaude, baina 1929 urtean egindako 23 urte zituen, metro bat, 85 cm eta... Berdin edo... Horra baino ere telebista gehiago aldatu da. Bai. Eko duen Paulino. Defensa dugu. Ba. Bai, berdina, frantzesa. Joseuan Frantziako bestela ba, Mathison Schmeling ikusten da, ba, kumea bularrean. Goiti bera. Baina hori ezta. Hori dala bere izteko modurik onena. Ezan genezake pixka bat. Eskuinera pasatu da. Only 23 years old. Esan behar da, Schmeling 43 aldiz, Paulino Uzcudunen aurka indarrak. Bai, hauek. Uste dute... Zea, asko bezan nahi du. Zena, nomeni distantzi luze hortan. Ez dakit, bere gauza zalako edo asko lan. Baina ikusten da, bai, fizikoki oso ondo prestatu bat zegoela, gerria hori. Deskaste handia eramaten duera, denbora guztien aurrera antzuatea. Naiz eta utzean gehatu hor bezala, ikusten da dinamita dagoela eskua. Kontra batzuk hor, azertu. Berriz gainera. Schmeling really opens up on Uzcudun, and cuts him up with Uzcudun of Spain, Yankee. Uzcudun is a badly. Esan behar da oso hartzaile ona izen zala Paulino. Schmeling trying for a knockout. Bai. Zarritzeko azken asalto hontan naiz eta Paulino oso aurrerantzak nahi dituen eskuak sartzeko. Eta biando, ez du, telarri, ez du teleran. Uzcudun keeps trying with desperation swings. Horreoka amaitzea errago. Bai, ezken esaltotan eskuriko nenak berak sartu ditu zarentzaren gara. Bain sartu dio. Ezkerra bau. Puntutara zituen guztiak horre gondazitu. Hortxe amaitu zen, norgeiagoka.